eurak ibili direnez gu zirikatzen, pentsatu dugu horratzean, zuei ariketa bajartzea. Eta, bueno, guk, laurok. Ez, zuei behi. Badaki zue bertzotan zelan dan ariketa bat puntua jarri eta erantzutea, ez da? Eta, klaro, zuek horratzean nahi duzuna pentsatu eta gu kantatzen genduen artean aldatzen egon zari, ez? Bueno, ba, orain gu jarriko dugu puntua eta zuek amaitu bertzoa marrazkiz. Oso denpora laburrean izan behar da, eh? Osa... Adur, Freddy jarriko du zuretzako puntua. Puntu hontan marraztu eizu zure logela. Bueno, asisko trascendentala, eh? Vale. Ariman eulitxo bat dabilkizunean. Zertzen bost urterekin marrazten zenduna. Hauza jo, pedagogiko bada, momentu hona, azaltzeko normalean rimak gure mundu referentzialetatik etortzen, zaizkigula. Sentimendua txegin bat marraztu begizu.